Kaixo, e, denoi ongitorriak, e, gaur e, hemen e, iruñeekin nago, arkakusuekin nago, eta e, gauza supergoi ekarriko izu dugu, e, belpozu eta torri da tuitxera, gurekin hitzaitera. Jojo! Kafean bila junez eta torrinez korrika. Beti zergatik aurrekoan ere. Super gestio txarra, bai. Beti, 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 beti. Pasada bada, Eh, bale, ordan orain pasatuko gea belekin, bale, eta hasiko da asuntoa. Hori da. Kaixo, Bel. Kaixo, Gabon. de... Gaur egun bueno. Intencho, bueno, aste intentxoak izaten ari. Bai, bai, egia esateko ja pilak eh, deskargatuta, ya... Baina, bueno, eh, oren eh, gike... zuekin egoteko gogotzu. Zizango si no, dan, eh, lehenengo le esperientzia honako plataformetan, no? orduan lehenengo aldia badakizue. Berezia. Bai. <laughs> Ez dakit onerako edo txarrerako. Onerako, eh? Zaiatuko <laughs> gara, zaiatuko gara onerako izaten. E, gainera egia esan e, gubiok jende asko ekarri egu tuitxera lehenko aldiz, eh? Asi que, bai, e, gustat, niri zait hori. Gustatzen zait e, oitu ez dagoen jendea espazientara ekartza eta ia zegartatzen da ikustea. Hm. bueno, ikusiko e, dugu hm? Bide bat ez agian agurtuko ditugu ikusten eta guentzuten ari... Bai, bai ari direnak, e, eh, adibidez, Rasi Bernard, jarri dola, kaixo gabon, txatean, eta gogoratu, pues, era holtzaila bat ima aukera idazteko, a, gabon esateko, edota gero, ba, elkarrizketak aurrera egin aldak, bueno, elkarrizketak edo zola saldiak aurrera egin aldak, e, galderaren bat planteatzeko, proposamenen bat planteatzeko, edo zenbat maite gaitu zuen esateko. Edo? edo maite duzuen. Hori da. Amaite zuen. E, eh, e, eh, aurkezten asteko eh, esplikatu pixka bat, zure hitzetan nor da bel? Nola aurkeztuko zinateke? Bueno, ba, momentu hauetan, berrogeita urteko em, emakumea bat, Iru urte terdi egon dela Madrilgo Kongresuan Euskal Herria Bildu ordezkatzen, Nafarroaren zerrendan ikasketak eh, soziologia politiko eta eta sexologiak eta bueno, pues, eh, arlo desberdinetan mugitu naizela, batez ere zer esan, ba emakumeen eh, eskubiden eskubideen aldetik eta eta inguruko eta sexualitatearen gaia lantzen eta hortan eh, mugitu naiz urte askotan. Eta ez dakitze zer gehiago, eh, komentatu, beste arloren bat interesatzen zaizuen edo. Bai, adibidez, ze gustoko duzu egitea zure eguneroko tasunean aipatu duzu, pues, lana zertan ibilizaren, azken urteetan ze e, non ez politika arloan, baina beliz zer gustatzen zaio egitea bere egunerokotasunean? Bueno, ba, saiatzen naiz ateratzen denbora kirola egiteko. Uhum. Eta oso gustokoa dut, e, adibidez, e, basora, hemen altxasun erraz daukagu gainera, uhum. e, basoa oso txetik oso gertu daukagu, eta orduan horri bai ematen diot garrantzia, ze aportatzen dit, e, lasaitasun eta bueno, gozatzen dut. Eta gero adibidez, denbora dudanean ere gozatzen dut asko irakurtzen, batez ere gauean. Uhum. Eta ze liburuari zara irakurtze. Orain, ez asken aitakorren zona. Desastre. Ee, edo gustatu zaizuna, liburu bat gustatu zaizuna, baita ere izan daiteke. Desastre utxanais bai, izen izenburuak eta eta autoreak eh esateko. Baina bai esango dizuet ari naizela irakurtzen liburu bat, idazlea da El Niño del pijama de rayas idatzisuenak. Ba, bera beraea da. Eta kontatzen du historia bat, bueno, Irlanda duela urte dezente, pixka bat, e, jendeak a ber, gainera behira dago, kasualitatez edo ez, baina e, homosexualitatea eta, eta sexualitatean modu azke batean alde batetik emakumeek nola e, ze ondorio jasotzen duten sexualitate azke batean bizitza eta beste aldetik, ba, entorno edo egoera edo momentu horretan nola e, ze ondorio bizitzen zuten baita ere homoseksualitatea adierazten zuten, zuten, zuten batez ere gizonek. Ta horren inguruan da novela bat, eta oso erakargarria, oso ongi hartu zuen baina falta zei denbora jarraitzeko eta espero dut datorren astelenetik aurrera gozatuko dudala liburu hori irakurtzen. da, potoloa da. Ba, nere ama eh, izpirituz erdi Irlandarra da, que lasai ama bilatuko izuz liburua. Eh, <laughs> bai. nere, nere amari mirra Irlandako gozo gozten dizkio, hasi que ah, ha, bai. esan ningo dit, orduan. Ya, esate eta listo. Ba, <laughs> bai, pues, interesgarria, eh, benetan. Ezakit izan den e, amaipatu duzulaiko eneko, baina nire ikusiet, ikusiet, txatean dago eta dio gauza bera gertatzen zaiola diburuekin ez zela akordatzen izena. Ze. <laughs> Hemen bai, dago Andromeda ere e, izenburua galdetzen. Ez dakigu izenburua ikertuko mariko. dugu eta jarriko dugu, jarriko dugu. E Marko da research. Bai, research. Edo, astelenetik aurrera peli galdetu. Bia, yeah. eh, Andromeda Andromeak esaten du nire amakere, Irlandan maite du superfrikia. E, eh, Euskal Herrian hori tendentzia, eh? eh Irlanda bai. Irlanda eta, maiteta. Eta adibidez... Da, da, eh, poka broma, da, en, nik e, eh, gehien biaiatueten lekoa da Irlanda, osea... Bai, gehien ni ora indican ez. Baina, bueno, tira, jarraituta, bai, bai, bai. Eh, tendentzia den beste, edo hori esaten du dute askok, tendentzia izan daitekeela sukaldaritza. Adibetzuk, sukaldatza guztoko duzu, bel? Ba, da gauza bat asko lasaitzen didana, eta oso, gustatzen zaita asko, baina beti denbora, denbora baldin badut. Mm. Eta bai, denborarekin gozatzen dut askok eta gainera sartzen da saltza hunditan eh. berdin sait batera sukaldatzea gauza desberdinak, baina denborak eta patxadas. Bai. Eta, eta azken asteetan denbora askori <laughs> Ez, gutxi, gutxi. Bai. Right. Bueno, gero sartuko gea, baina azken astetan eta urteetan ere, porque Madrilen ere lana de gente izango Baina hori gero hori gero da, hori gero da. Eta mm. gero a ber. Bueno, ez dakit ikusi dutzun eh, eneko, eta ez dakit txatean ere ikusi dute duten Nik ikusi, klaro, ben, nik ikusi. Gu sozialetan ibiltzen gara. Ia gehienetan, edo guztietan. Eta, klaro, aurrekoan ninen hola, deskonexioa egin baino lehen zekendu ditut sare sozialak momentu honetan, bueno, Twitter berriz instalatu dut gaurko egunerako eta berriz kenduko dut bi hartik aurrera, baina banengoen TikToken eta bat agertzen zait bideo bat agertzen zaretela eh EH <laughs> eh ba autagaiak eta egiten dizkietzute galdera desberdinak. Eta right. ni batekin geratu nahi. <laughs> eta kontua da ikusi genuela flamenko eta teknoaren artean zuk teknoa nahiago duzula. Eta horrek niri galdera batuk sorrara zizizkian. Bereziki bat. Bai, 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 bueno. bai, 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 Baina bai gustatzen zait e, aktibatzeko eta eta gainera gorputzak osatzen da mugimenduan eta bai gustatzen zait begira e, nere batek ikusi zuenean hori izan zian ama oh, mesedes <laughs> tekno baina no el no la es Plamenko, ba, ba es tekno tekno <laughs> eta teknoa jarri duzu noiz bait e, kongresura joateko motibatzeko Ba, ez, ez, egia esateko, eh? kongresuan, de, edo, motibatzeko musika gutxi jartzen dut. Nik badakizuen noiz jartzen dudan, e, eh, dizatzen dagoenean. Bai, teknoa. Gustatzen zait dizatzea, buruak era txurit, ez, e, geratzen zait dalako, eta musika, eta orduan da, nire momentua. Eta gero, egun hauetan adibidez eren, e, lasaitzeko eta pixka bat astraitzeko ez egoteko gaiekin eta mm. baitare kaskoak jarri eta musika. Adibidez horretarako zetak gustatzen zait asko, Hai, nire asko. De. Nire dira gustatzen zait. Zai. Eneko esan, berdo. Baina, ez dakit, ez, ez, es, e, galetu behar nizu, baina, e, kendu diaztu, erantzune eman diaztu, e, e, ea zerbait jartzen zen nun e, motibatzeko, pues, e, kongresera juna horretik, edo itzain bartzen edo horrelako zerbait, e, musikaren bat erabiltzen zen nun. Baina hori, ba, batez ere, motibatzeko eta hori esaten dizuetea, eh? adibidez, eh, gaur edo eh, Madrildik etortzen ere, ja, erlazatuta erla edo eta trenean, ba, musika, ba, bai, jartzen dut. Uh -huh. Esaten eh, digute txetean, eh, liburaen izenburua, nikuste The Hertz of Invisible Furies. Eta gazteleraz, bueno, Eta eh, nahi badu zue joaten nahi ze, nire tartzen dute. <laughs> bueno. Ese, eh, aurkituko dugu hori, topatuko dugu eta jarriko dugu, sari sozialetan edo jarriko. Txatean jarri. Hori. Eh, eta galera garrantzitsuena. Bai, osea, iruño entako <laughs> etorri da, iruño ontak etorri da. <laughs> Ni, ona, etortzen ez, kanal honetara etortzen ez, nafarra apologia egitera. Bai, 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 Orduan, ez da teknoa, baina bai dan. Zein izan da Euskal Herriko talderik onena eta zergatik emendikat? <risa> <risa> Zuk Homre, emendikat zuten zenuen. <laughs> emendikat, ba, batzutan, bai? Baina, bueno, ya Ma, da, epoca, eh, eh, da, ja Mar Markatu zuen epoka, eh? Markatu Bai, pasatu da eta, gogoratzen ba, no dut ere, jo, basegoen ere goze edo... Bai, goze, oso... Bai, bai. Elektronika tope. Bai. Bai. Bere momentuan oso, oso apurtzailea izan zen. Bai. bai. Eta argiak, eta gogoratzen dut lakuntza dikusi nuela, eta leku desberdinetan, eta baitaren gustatzen zitzaidan. <tivitz close> e, Nik esan behar dut, goze... Bueno, e, nik e, gozerekin daukat lotura emozionala, ez ditut ezagutzen beraieke, eh? baina daukat lotura emozionala porque gozeren aurreko taldea ikusun oso kontzertu berezi batean, eta ardun ordutik daukat lotura emozionala. Beti borratzen naiz lagun batekin e, goze ipatzen. Eta nire urte betetze egun zerion porque nahiz abuztaren amabosteko, abuztaren ama oso egun jaiotzeko. <laughs> e, pues, nire urte betetze egun zeriontsena izan zan, e, lagun horrekin eta beste lagun batzukin ospatzen, e, oza, nire urte betetzean, e, gozeren kontzertu batean, jotzen gozeren niri gehien guztien zeiten abestia, goze ditun dala baitare. Eta hori izan nire momentu algidoa bizitzan. Uh -huh. Hori hortik aurrera dekadentzia, <laughs> baina bai bai. Nei asko gustatzen zaigose. Asko gustatzen Mhm eta e, zuri ze gauza interesatzen zaizkizu, ba ezakit, e, osea, E, dauzkazu, e, daukazu zure bizitzan, tra, bizitzan zure trajektoria, baina ez egauza zaizkizu nahiko zen ituzkenak ikasi eta pues, e, bizitzak ez iztulea eman, edo gelditu diala ilusio modua, baina guztatuko litzkizuke ezagutzea, edo aurrera o, edo errazago jarri, eta imaginatu baliabide guztiak dituzula hori egiteko edo nahi duzuna egiteko zer dure egingo zenuke. Esaten duzu ikasketan aldetik edo, edo orokorrean... E, ikasi orokorrean, ose, ikasi modu ja. zabalean ulertuta. Ja, ba, begira, badago gauza bat eta da eh, izkuntzak eh, dute ba, hor eh, posutsune bat badudala eta ba, izkuntza bat baino gehiago menperatzeak zebideak zabaltzen ditu, dituenez. Eta gero bestaldetik, ni hasi eh, nintzenean ikasten eh, soziologia, nengoen zarantzan edo psikologia edo edo soziologia. Eta ikusten dut, jo oso, oso interesgarria psikologia, eta eh, izan ditut baita ere, orain ja ez, ez, ez dauka denborarik, baina bere momentuan neu, neurozientziari buruz iruditzen zitzaidan, ba, jo oso gai interesgarriak, E gure burmuinak nola funtzionatzen duen, zeran zerantsunak, zeraginak, bada mundu bat oso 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 interesgarria oso. Agian hori, ez dakit. Mm, batek daki, agian hemen diken urte batzuetara bel zertan ibiliko da. Eh? baina bueno. <laughs> nire... Bueno. Nik nere urteak baditut ere, así que ez dakit. Baina, bueno. Va gai, y e Orguen y Guruan eta andemora de aquí va carri, y va Jaquiche, Jaquiche y castellar vale Vale, Chate las furias invisibles del corazón. John Boyne. Mira. Ikerketa, pues Orida. Orida. Vengo, <laughs> mendioa Eta uno, piscat, ya. Se aconce en Juateco, le tengo bloqueo, nene, tapiskat zu gehiago ezagutzen bukatzeko galdera bat. Gero, aurrerago ikusiko dugula, badagola horrekin lotutako beste galdera bat, baina bueno, hori aurrerago ikusiko dugu. Nolakoa da e, zure egun arrunt bat? Arruzera? E, Ulerrezak ulerre du kanpo, ez? Osea, bai. Ba. E, kanpo. Vale. Ba. Eta nun hemen altzasun edo, edo kongresuan? E, etxan zaudenean batxean nagonean, egia orain mm, jekitzen naizenean, bueno, jekitzen naiz mm, segun eguna, baina normalean e, zazpitarriak aldera, sortziak laur den gutxi, hola, gozaltzen dut eta e, ja hartu dut oitura e, prensa, prensari begiratzea. Eta gainera denbora dezente eramaten dit. Orduan, bai begiratzen dut, bai estatuko egunkariak zein gureak, eta gero orokorrean jasotzen dugu ikipaitare egunero pues, Euskal Herria Bildurekin zer ikusi eden eta hortan, ja, naiz eta lanean ez egon edo naiz eta e, pues, suposatzen den pues, libre e, kakotzen artean egon, gustatzen zait. Eta gero, bueno, pues, eske, bakoitzaren bizitzak ere segun eta ze, ze, garaian eta zere, baina bestela, bueno, pues, ego, izan daiteke erosketak egitera edo pensatzea zerre prestatu behar dudan bazkaltzeko uh -huh. eta mm, ondoren arratsaldean normalean ba, pixka bate bazkaldu ondoren eta denbora pixka bat eman ondoren hor bai probesten dut mendira joateko hori sakratua da eta eta menditik etortzean pues segun batzutan joaten naiz gurasoak bizitatzera egia esateko bizitatzen dut nahi e, nuena baino askoz gutxiago eta gustatzen zait baita ere adibidez gaurroen osteguna da eta pintxopote asko gustatzen zait eta asteburutan eta ostiraletan ere gustatzen zait gutxienez ordu bat erdi edo jendearekin egon ba, poteoan. E, ardua guztoko dut ere, <laughs> adinarekin gerata gehiago. Eta disfrutatzen dut, ba, bai, ba, ardua, ardu gozo bat edaten, baina beti jendearekin e, lagunduta eta hitz egiten eta hori. Duan, bueno, arruntan, pertsona arrunduan, normala naiz eta e, pixka bat e, e moduan ez. E, o sea, esan dezu, e, gurasoekin e, nahi baino gutxiago goten zehala eta bar, e, Eta, kau, kontuan hartu behar da, e, kongresua Madrilen dagoela. Madrilen egoteak, Madrilen lan egiteak, ere sortuko du... Bueno, nere ustez, e, bat joke pertsonala zure jendetik urruntzen zehalako nola bait, baino baitare agian, txoke kulturala, ez dakit hori nola biziko ez duen. Eh, nola da, e, eh, madrilera jutea kongresuan eh, lan egitea, nola da, o sea, oso, oso, oso ez da. ez, ni lehen nire aurreko bizitzan, zarbait, ez atearen, ni mugitzen nintzen asko ibiltzen nintzen e, ikastetxe desberdinetan eta e, egun batean egon ninteken Iruñan lagaztean eta Lizarran kilometro asko egiten e, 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 nituen jende oso desberdinekin egoten nintzen bai jende gazte, egon ninteken e, ez dakite instituto batean edo gero e, unibertsitateko klase bat ematen ere Orduan, mugitzen nintzen asko eta jende desbardinekin egoten nintzen. Orduan, etxean oso denbora gutxi ematen nuen. Ateratzen nintzen goizean eta gueltatzen nintzen gauean. Orduan orokorrean, balde horretatik ez da eman edo ez du somatu hainbeste horrenbeste aldaketa. Gero egia da orain, eneradinarekin, eta nire egoera pertsonalarekin ere ni ateratzen naizenean etxetik lasaitasun hundiarekin ateratzen naiz. E, nire familia lehen nik hiru e, ditut, baina ja helduak dira hiruak. Orduan badaukate haien bizitza naiz eta bi etxean jarraitu bizitzen, baina helduak dira eta e, bikotea ere pues, e, e, ja, jubilatu da, orduan bera da, e, zaintzen nau primeran, zaintzen gaitu, eta bueno, horrek ematen dit ere, lasaitasun handia joateko madrilera, eta ematen baditu tiru lau egun, bueltatzen naizenean lasaitasun naundiarekin. Desberdin izango litzateke pertsona gazte bat eta segun zebe bizitza proiektua dauken agian baldintza, pues, bal, askoz Nik, pues bueno, eta gero nire eh, nere familian ere orokorrean badago politikale, politikarekiko jakin naundia eta interes handia. Orduan handik ekartzen dudana eta hemendik jasotzen dudana eta hitz egiten dugu eta Aipatutakoa, o hau arazo teknikoak dira. Ba, esan duguna, e, esan duzunez, ostegunetako eta larun, ost, oe, ostiraletako gaueko, bueno, atxale gaueko giro hori guztoko e, duzunez, eta badakigunez egunez, mendikan gutxira ere, ba, zure, e, zure lagunekin egongo zarela, ba, pixka eta dugu, Eh, prestatuta genuena. Bye. Eta joango gara, ja, e, eh, gaztelera ezun joan esaten zuten bezala, alturron. Orduan. Zue referenteak. bai <laughs> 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 bueno. E... <bueno>, eh, <laughs> igandean hautezkundeak ditugu eta, bueno, garrantzitsuena nola zaude igandera begira. Ze, claro, ja ez da lehenengo aldia orkesten zarena eta, bueno, badakigu aurtengoa ere berezia izango dela handi batean, ze guk Twitterren lehen esan dugu, aipatu dugu, Gure sozialetan nibiltzen garela eta hor nonbait txio bat topatu dugu, ezak egun horrena izango den, baina onakoa esaten duena. Duela la urte, bereziak izan ziren hauteskundeak espetxean ehatxe bilduko papeleta arrotasunez hartu genuenean. Orain bai, zurekin ospatuko dugu, jotake ama, berriro egingo dugu. Ba, bai, ba, bai, ba. adurrena, bai, ba, oso txio polita, bai, eta joar, ba, e, burura kartzen dit, e, ba, ez, joan ginela e, bizitatzera dur, bizabiz batean, eta, ba, planteatu nion, nola pla, esan zidaten, Euskal Herria bilduran zerrendetan agertzeko, eta, berak, e, animatu nindun, eta gero, e, ba, atera nintzenean, justu ba, egin genunean pues, hori jendeari eskartzeko eta eta ospat, ospatzen serean, bilgunean. Ba, baitare, e, burura torri zitzaidan, han, pues, zabaian baseudela zeudela, ba, beraiek ikusten eta bereziki ba, adurret, adurran zegoela. Zabaian, ba, telebizte ikusten eta, eta, eta ikusten, pues, ni bere ama agertzen nintzela ba, Euskal Herria bildu bezala hori ordezkari, ordezkari moduan. Eta ostraz, bai, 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 izan zen. Pues bai, e, momentu gogorrak eta aldi berean pozik, ba hori, Madrilera joaten nintzelako e, Euskal Herria Bilduren proiektua aurrera ematen bai. Bai, eta horrein, pues, pues aurten, bai, elkarrekin ospatuko dugu. Ze onda, asko posten ya. Bai, bai, bai. hemen eh, eh, daukagu galdera bat, eta e, eh, zita garrantzitsua da Espainiar Estatuari hauek, da okionez. Hau tezkunda duek, zita garrantzitsua da Espainiar Estatuari da okionez. E, eh, Euskal Herritarrok zer gatik bozkatu behar dugu? Jo, ba, jendeak pensatzen du, ba, au, e, estatu, E, hauteskundeak izan da, ba, erabakitzen dela eta dela, ez dakit, e, guri e, edo guretzako ez daukela garrantzia handirik eta ez da hola. Madrilen erabakitzen diren e, politika asko gugan eragin handia daukate zuzena ere. Eta horregatik gu joan gara Madrilera hain zuzen Ba, bultzatzeko beste motako politika. Bul politikak, politikak eskertiarrak, politikak aurrerako jak, eta batez ere e, gu, e, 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 euskal herriko jendarteak e, eta biztalek, gero eta eskubide gehiago izateko eta gero ez, eta askatasun gehiago, gehiago eta sakonagoak izateko. Horregatik oso garrantzia handia daukan demagun, ez dakit mozal legea. Hemen Euskal Herrian e, ba, aplikatu dela ba, eta ingabe, eta zen eragin maltsurrak eta latzak dauzkan. Zenba jende, e, da, jende dauzkan e, eh, eh, isunak ba, manifestazio batera joatearen edo e, eh, eh, adierazpena askatasuna garatzea edo aurrera eramatearen eta zenbait jendek e, eh, izan ditun adibidez aurreko egunean egon gintzen egon ginen aingeru zudairerekin E, eh, Iruña herriko mutil bat eh, horrek galdu zuela begiak eh, Pilota, pilotako gomaz, e, gomazko piloten gatik. Orduan, jo, ba, badaude lege asko, adibidez etxe bizitzaren legea. Lege edo osasun sexual eta reproduktiboaren legeak e, orain dela gutxi onartu denak eta horrek ematen du aukera e, askatasunean ba, abortatzeko. Orduan, Lege asko gugan eragin naundia daukatela eta saiatu behar garela e, gero eta, eta aurrerako jagoak izan gu benetan ongi bizitzeko eta hiegatzeko alik eta jende gehien gan. E, jokin esaten du hemen, kaixo jokin, e, esaten du, nik eskertu nahi diot beli EH Bilduk eta berak izendako paperagatik translegaren aldeko borrokan. Uh mm -hmm. da adibide bat, bai, adibidez hemen eh, Nafarroan eta eh, Erkida Autonomoan badaude lege batzuk, eh, bai, LGTBI-ko eh, eta translegeak nun jasotak daude eskubide orain e, estatu espainolean e, zeuden o sea, jaso izan diren eskubide horiek, baina naiz eta e, Nafarroako legea izan eta arki autonomoko legea izan behar zen behar zuen babesteko hainbat eskubide behar zen estatu, estatuko legea. Eta dibidez, e, izenak eta DNAen eta azaltzeko datuak eta zure sexua eta zure izena eta da lege horiek e, berez estatutik datoz eta behar zen hori. Eta, bueno, pues, nik uste dut e, lortu ditugula eskubidetan ba, aurreratzea eta gero eta, jende gehiagoren zabaltzea lege honekin. Oso lege la, garrantzitsua. Nik badakit badagola jendea baita ere, ba, bueno, pues, ari dela zarata asko egiten, e, eta esaten dute emakumeok galdu ditugula le, e, eskubideak lege honekin, eta nik argi daukat oso argi, emakumeok ez dugula galdu ez da eskubide bat, eskubide bat lege honekin, aldiz egin duguna izan da mantendu esku, emakumenak eta zabaldu beste jende gehiagori. Eta emakume transexuale ei, baita ere zabaldu diegu, eta gizon transexualei ei baita ere. Karo, ze e, aipatu dugu ez, eta hemen gazteiztarrek txatean aipatzen du Nafarroak, eskumaren zatiketak, ez da tokio oso ez berdina, utz dezake, baina egia da, orokorrean irakurke eta globala egiten baldin badugu ez, e, badagoela hor eskuin mutur fascista bat ez, nahiko e, soinu handia egiten ari dena, eta ez dakit, zuk uste duzu leku eta espazio gehiegi eman zaiola? Dudari gabe, dudari gabe. Nik uste dut adibidez kongresuan, eldu ginenean eta ziginean ikusten Nolartzen zuten espazioak eta nola eh, akaparatzen zuten baita ere diskurtsoak eta ze nolako diskurtsoak eh, atzerakoiak eta beldurgarriak eh, azieran eh, indarra urrerako artean adoztu genuen eh, tratamendu berezi bat eman behar geniola eta gure jarrera baita ere ba, izan behar zela bat. Baina eh, gukon hartu genuen, baina joan ginen ikusten e, denbora pasatzen zen einean indar e, politiko batzuek ez zutela betetzen eh e, adostutakoa eta ikusten genuen ja parte hartzen zuten debateetan eh baita ere ba e, ba batez ere hori ba legitimatzen zutela debate horiek eta guk ez gu saiatu gara hainbatetan parte hartu dugu, baina saiatu saiatu gara ez legitimatzen aien diskurtsoak, ez parte hartzen nahien eztabaidetan eta izatekotan parte, sa, e, itza hartu dugu leporatzeko, ba hori ba, zer, zer, zir, zer diren eta ez diegula onartzen. Baina oso gutxitan gehienetan saiatu gara e, ekiditen eta baztertzen haien e, planteamenduak horrelako eh, jarrerak izatea etengabe o sea, oso agresiboak izan behar dute, eta, bueno, ere, eta gurekin ba, eh, guk ere zerrenda genituen galdera bietako bat egineiko eh, nizuke kongresuan zabiltzala, oh, e, eh, zer karritu zaitu gehien eta zer lotxarazi. Suposatzen dut lotxarazi ere, pues orain haipatu dugu. Zerrenda horretan. Nere eh? txat, adibidez, e, eh, azte da, eh, ikusi nuenean, e, eh, olonan, farre egiten torturatuak izan ziren pertsonengan egiten zuen, antxesten zuen, ba, norbait torturatuak izaten ari zela, eta gainera, modu maltsurran, oso oso mingarria iruditu zitzaidan. Ezin nuen ulertu nola pertsona batek egin zezaken hori. Naiz eta fascista izan, ez oso oso mingarria, oso. Uf. Eta gero gero momentu honak, momentu honak batez ere gure taldearekin nik ezagutu ditut e, e, zer esan, zenbat pertsonak ba begira e, taldean gara bos, orduan beste lau beste lau e, diputatuak, gero bi senatari, eta gero gure lan, gurekin lanean dauden beste komunikaziokoa, koordinatzaileak, Pablo Andoni eta orduan sortu dugu talde bat oso oso eh, eta gara lagunak bihurtu gara. Orduan niretzat izan da benetan ba, opari bat eta horrek laguntzen du gero egunerokotasunean ba aurrera eramaten e, gauzak eta lan asko daukagunean laguntza jasotzen dugu. Orduan horrek ere lagundu dit edo ezatera ba begira bigarren legealdian baita ere parte hartzeko ze sortu dugun taldea uh, ikaragarria da. Ikaragarria lan egiteko lortu dugun giroan eta gure artean sortu diren harremanak oso onak dira. Zegoai e, lehen esan dezu e, zerbait, e, itza ez betetzaren inguruan, eta daukagu galdera bat, e, zera, pesoek itza ez duna bete, itza betetzaren inguruan. Eta da, e, hemen de txo, gazteizarrek esan du, e, ETV ezin nafar, bueno, ETV, uste, ETV iru dala, baino ETB jartzen du, e, hori zuk zaztuko ez du beto, e, ETV ezin da nafarra osoan ikusi, pesoek ez du EH Bildurekin egindako akordioa bete. Euskadi Irratia ere ezin da herri batzuetan entzun. Zer egingo du EH H Bilduk egoera hau Eta horrekin eh, lotuta baita ere eh, igual komentatzea eh, ikusentzunezkoen legea eh, onartu zan eh, Madrilen eta kuota batzuk eman zitzaizkion hizkuntza eh, gutxitu bakoitzari. E eh, baina sektor, euskal gintzako sektore zabalentzako kuota horiek orain dikan oso oso motz gelditzen dira. Osa, ba, pauso bada argia, e, baino motz gelditzen dira. E, jarraituko du EH Bilduko hor e, zabalt, hori zaiat, zabaltzen saiatzen. Bueno, galderak asko, a ber... Eh, barkatu, barkatu. Lingua, ete, ete ben. Ete ben hemen Nafarroan <laughs> nik esango nuke ETB bat eta ETB bi ikusten dela nik pentsatzen dut e, Nafarro osoan pentsatzen dut. Eta ETB iru eta ETB lau, ETB iru hori ba, ba aurrentzako edo gaztetxoentzako programazioak duenak, hori bai badago zailtasunak ikusteko. Eta harrigarria da, adibidez, ni hemen altxasun zonalde baskofona izan da, ezin dugula ikusi. Aldiz, e, tuteran egon ginela azkenean, esaten ziguten ikusten zutela ete behiru eta ete bere lau. Ongi legote, e, osoan. Orduan, guk e, aurre aurrekontuetan, bai komentatzen, bueno, e, adoztu genuen, hori ba, Nafarroa osoan ikuse arazteko baliabide bereziak behar zirela eta gure gure paktua edo gure atostu hona izan zen baliabide horiek jarri behar zirela. Orduan Nafarroan Euskal Telebista e, e, aldetik edo dago lau, lau zonaldetan banandua. Orduan, e, guk adostu genunarekin, bizonaldean lortu zen ja bermatua bermatzea ze egin zen konekzio sare lokalekin eta lortu zen baina e, geratzen dira orain bizonaldi eta zonalde eta das kanaldea mendialdea za zonalde mm. baskofona esaten dena e, eta bi bi zonalde horiek esaten digute zailtasun tekniko handiak daudela lortzeko saiatu dira konpontzen eta azken duela hilabete bat esan, bi hilabete esan ziguten berriro saiatuko direla beste zonaldetan egin zuten moduan konexio lokalen bitartez lortzea edo bermatzea hemen ere saiatuko direla baina hori egiteko Nafar gobernuak eskatu behar duela eta ez du eskatu <gibos> lehen eskatu zuen eta ja egin zen eta orain Nafar gobernuak ez du eskatu eta gu e, gure parlamentariekin hitz e, egin dugu ba e, lehen bai e, aber Nafar gobernuak egiten duen eskaira hori eta ja bukatzen dugu historia honekin luzatzen ari dela e, bai. eta gero ikusentzunezko legearen inguruan jakin beharko duzuen gu kontra boskatu genula E, genuen ikusten genulako e, zabaltzen zela bidea gaur egun dauden televista eta irrati publikoak privatizatzeko. Eta arrisko handiak ikusten genuen baita ere zinemagileek independienten kasuan, baitare bultzatzen zela e, e, zinema haundien e, cinema, e, handien, e handien eta independientei e, murrizketak jartzen zizkietela. Horregatik horren kontra boskatu genuen. Hala ere, errezek bai sartu zituen zuzenketa batzuk, batez ere, e, katalan, bueno, e, izkuntzikiak e, izateko e, presentzia gehiago, baina e, jarri zituzten kuotak e, Euskarari zegokionari ba, zen nahikoa. Eta horregatik nahiko bueno, aurrerapen eman zen, baina gurekiko ez ziren nahi nahi aurreratu edo gehiago egin behar zen. Eta hortan jarraituko dugulan egiten. Argi dugu gainera hori oso lege e, murritza izan zela eta jarraitu behar dugula garatzen. <hazitzen> Eta, bueno, ja, agian izten joateko eta horrela uzten zaitu e, lagunekin, ba, zure Twitcheko lehenengo esperientza parte gatzera. Joateko eta aurrera go, ja, haute eskundeak pasa eta kaso iraian edo horrela. Bez, berri berriz egingo dugu bigarren, bigarren e, sola bat eta horza konduko dugu gehiago. Nik uste dut, ezakit E, eneko ze iruditzen zaizun agian azkeneko galdera izatea zergatik bozkatu behar dugu igandean, zer daukagu jokoan eta noski zergatik ehatxe bildu. Bale, bale, bale. Hori dana, eran zuen behar dut. bueno, baino, bastante, hori bastante automatikoa neukiko ez, kampainan, ah, hori askotan esan er, esplikatu behar zuez. Baina, ia nire burua ia nekatuta dagoa. <laughs> Zergaitik enpozkatu behar dugu, Bagu parte bat garelako eta politikak egiteko eta denon artean erabaki behar dugu, gizartean en, zer egin behar den, nola bideratu behar den eta hori da nik uste dute dela kompromiso zibikoa. Partaidea garelako eta denon artean osatu behar dugu eta egin behar dugu e, gure legeak eta arauak. Eta e, ez badugu egiten zuzenean bai aukeratu beharko dugu, gure ordezkariak ba, beraiek erabakitzeko guk zer nahiko genuken. Eta gero, zer gaitik Euskal Herria bildurin? Ba, alde bat, etik Euskal Herria bildu delako, e, badu proiektu bat aurrerakoia, eta aurrerakoia esaten du esaten dut e, Tzalen, feministen, e, eskertiarren eta subiran izten ahotza delako. Eta aregeiago Nafarro, Nafarroaren anitzaren ahotza delako eta izan gara lau urte hauetan eta konpromisoak daukagu ba, jarraitzeko izaten urrengo lau urtetan eta konpromisoa daukagu baita ere jarraitzeko e, zakontzen eta el, e, eskubideen aldetik e, ba, lorpen haundiagoak izaten eta askatasunen aldetik. Eta baita ere, nik uste dut lau urte hauetan subiren soberanotasun aldetik ez dugula horren beste sakondu eta urrengo lau urtetan bide horretatik baita ere joango behargara beharko gara jorratzen e, estatu espainiola e, estatu espainiolean nazion desberdinak gaude guxu soberanitza gara E, Euskal Herria Bildu jete asko independ, independentista bada ere, naiz eta jende guztia ez izan, baina e, erabakitzeko eskubideen aldetik nik uste dut denok daukagu argi eta garbi ba, hori defendatu behar dugula. Eta horren inguruan urratsak emateko badugu zer egin Madrilen ere. Orduan, badaude motibo asko, kagia jende asko, ez da egongo Euskal Herria bildurekin euneko eunera, batzuk eta jende asko bai, baina agian baten bat ez da egongo eguneko egunera. Baina hala ere badauden arrazoi asko Euskal Herria bilduri bozkatzeko. Uh -huh. e, ba, hemen utziko dugu e, e, gure aldetikan uste bion aldetik e, animo asko eta gainera e, bueno, bat zela urte batzuk gogorrak izan daitezkenak, asik animo asko. Ez? Bai, eta begira, e, gogorrak esaten duzunean, etortze zeite burura ez dudala izan, ez dudala esan, Euskal Herria bilduk argi daukadala edo daukagula, ba, gure eskuetan baldin badago eskuinak e, gobernutik entzea edo ez ustea e, urbiltzen. guk e, kompromiso hori hartzen dugula. Orduan, ea zen olako zenbakiak ematen diren, eta gure boskak determinanteak izango direlakoan espero dut. Ba, gobernu aurrerako ia, ja, e, izateko. O sea. Ba, txatean ere aipatzen dute egingo dugu animo bel eskerrik asko, traola egingo dugu eskerrik asko, bikain irukote, hasi <laughs> horrekin ikuste dut, osea, agurrik honena dela eta badakit nik jakin badakit ze eh, WhatsAppetik idazten ari Aditatzik e ikusten ari direla esateko. Beraz batzuk chatean, beste batzuk bakarrik ikusten eta entzuten. Beraz eta eneko esan duen bezala animo ja azkeneko egun potentea eta geroia igandean e, ba adi adi jarraituko dugu. Igandean e, ikusiko dugu igandean ikusiko dugu. Esper ezagun e, ospatzeko e, arrazoiek arrazoi Euskal Herrian mintzat eta ikusiko dugu. Eta non ikusiko dugu, e, Neko? Egia, eh, ojo, aztuta neon, aztuta Igande gauean, igande gauean, dugu rekuentoa. Vale? E, ordu, nahi dezuenek e, animatu, etorri. torri. E, tuitxe ni hongo naiz, iruñe printzipio zeongo da, ez dakigu, eh, baina hori, etorri eta ikusiko dugu denon artean, eh, nola dijoan asunta. Eta, por zerto, eh, nik botatzen dut, eh, saiatuko gea, ea lortzen dugun, ordezkariatera norbaitek valorazio laur bat egitea? Gino, gino, bel. <laughs> Kodatu, <Kabazo, kabazo>, bai. <laughs> baina, <laughs> eh, bueno, Nere eskuetan baldin badago saiatuko naiz eta bueno, harren ez dago gaizki. Gero beste gauza da ea lortzen dudan edo aldu dan, baina eh, eh, e, nere, no, eh, ba nik ere nere nere eskuetan baldin badago pres. Oso ondo, gea. Eh, hori, ba e, bihar, e, zizut esan, nion goneiz bakarrik, bihar e, itzen godet e, oian emestraituarekin aurreko legealdiko gauzez, eta eta igandean hautezkunde gaua, bale? Ba, orduan, orduan ikusiko gea txeteko jendea, eskerrik asko bel, eskerrik asko arkakuso, eta aurrengo arte. Mi biei eta hori, ja bigarren bigarren aldian baldin badaigandean edo bestela ikusiko dugu noiz baina eh konpromisua egiteko bigarren bat nahi baduzue. Mi ja mi biei. Suri suri Eta animo eta besarkada handi bat. Bai, agur, agur. Agur.